Eta erromeri orduan egurdi nitzen zan, orduan? Bai, goizian egurdi. Meza ostean edo... Meza ostean. Bederatziek edo 10 izten zan meziak, eta haren ostean gero erromeri egoten zan. Eta orduan txistularik eta holan egoten ziren? Bai, txistularik egoten ziren, bai. Mungiko txistularik izeten ziren? Bitor eta Eugenio, anaiek, horrek anaiek piek. Bai, ondo. Eskota joaten zan, lehenengo gunean. Eta, zagie eroten zeudean. Zer izeten zan eskota? Eskota izeten zan. Ardaua erot, zagie ardaua. Zagien ardaua egoten da, Bai. Eta, jantzi gurdie, ondo jantzi txegero kapritxo guztien. Egun bien edo, hango barrioko mutile danaka, ardi, zera, gurdie jazten. Eta jazten zeudean gurdie, eta zagie eroten zeudean, gero. Zagie. Eta gero, edan handi, tiretu, oskorrakan. Oskorrak. Terribliak, oskorrak. Baina, ardau herrin erosten zan, ez da? Ona bajaten ziren lela. Genaro nian erosten zan, ardaua, genaro. Uina, ez da inarbiziden bere baina. Genaro nian, ardaua. Teskota.